Egun on guztioi, mila esker gaur hona gerturatzeagatik. Gaurkoan lehen eleberri bat aurkezten dugu, eta lehen eleberri bat aurkezten den bakoitzean bezala, egun berezia izan ohi da. Batez ere noski autorerentzat. Baina kasu honetan, lehen eleberri bat, hau esan dezagun, are bereziagoa da, Gorka ez delako bakarrik idazle bat, esan dezagun, gauza gehiago ere bada, niretzat besteak beste, hau da aspaldiko laguna da, etxeko editorea ere bada, eta beste hainbat gauza. Kazetaria adibidez, kazetaria ere bada Gorka, eta norbaitek nonbait idatzi zuen bezala, segurazki bere belaunaldiko kazetaririk onena da. Hori idatzita dago, hor nonbait ez dut gogoratzen zehazki non. Baina, hemendik aurrera, idazle, eta literatura idazle, eta letra larriz gainera ere badela esan dezakegu, Gorko liburu argitalpen honekin. Lehen eleberria aurkezten duela, esan dugu, baina trampa pixka bat ere baduela esango nuke, ez da eleberri bat, 20 urterekin idatzia, artean berde eta hasi berri batena esan dezagun, Ze lehen eleberria izan arren, ofizioa ondo ezagutzen duen persona batek idatzia da, ondutako liburu bat da, berak esplikatuko dugu, segurazki hobeto eta gero, baina denbora luzez, bueltaka izan duena buruan, ezta? Eta ofizioa ondo ezagutzen duela diot, ez bakarrik, kazetari bezala asko eta asko idatzi duelako, baizik eta idazle bezala ere, sartu irtenak egin dituelako. Esan dut, saiakeraren alorrean, ez gara neutralak izeneko liburuarekin, pixka bat argia aldizkariaren martxa, funtzionamendua jasotzen zuen liburuarekin, gero zer egin Miranderekin ere, Albert Daniak justu iazko udazkenean publikatu zuen saiakera laburrean parte hartu zuen, kapitulu batekin, eta saiakeraz aparte, aurrentzako ere gauzak idatzi izan ditu, adibidez, abentura erraldoia zailean, ez? Eta gero baita ere, eta hau agian eskutuago zegoen, baina liburu egalean aitortzen duenez, Kevin Heredia izeneko idazle pseudonimo kolektibo horrenpean ere idatzi izan zuelako eta argitaratu zutelako adibidez novela bat. Eta ilusio berezia egin zidan, aipamen horrek, injustu, maite nuelako, tipo ark idazten zuena. Beraz, idatzi izan duen idazle bat dugu, Gorka, asko irakurri duen idazle bat ere bai, lehen eleberria izanik ere, azkar asko igartzen zaio horri, ze liburu osoa dago keinu eta omenaldi eta erreferentzia literarioz beteta, irakurlearen deskubrimendurako eta gozamenerako berehala igartzen zaion bezala, ez? Baina, esan dezagun, edukian sartuta, gehiagi luzatu gabe, eta lehen eleberria izanik, askotan errepikatu dugun ideia hau, zer oberik, hain justu bizitzara eta heldu bizitzara, lehen pausoak ematen ari diren gazte batzuen bizipenak jasotzea. Eta hori da liburu honek egiten duena. Hau da, 2000ko hamarkada hartan gazteak ziren pertsonaia batzuk ekartzen ditu liburura. Belaunaldi hartakoak, ez dakit zehazki ze izen duten, millennial edo... Millennial veteranoak izango. Millennial veteranoak. Ez da gehiagik kontrolatzen duen esparru bat, hori belaunaldien izenena, baina belaunaldi millenniala esan dezagun, ez? 2000ko hamarkada hartan gazte zirenak, esan dute. Izugarria da. Ze orain gazteak direnak dira 2000ko hamarkada hartan jaio zirenak. Eta inkluso liburuak idazten daude. Baina segurazki liburu berdeagoak esan dezagun, ez? Ez hain onduak gazte diren neurrian, Eta heit pixka bat bota eta gero. 2000ko hamarkadan gazteak ziren, eta gainera Euskal gatazkaren inguruan mugitzen hasi ziren gazte batzuk dira liburuko protagonistak, eta horien bizipenak jasotzen ditu Gorkak bere eleberrian. 2000 urtea, esan dezagune 16 bat urte edo, militatzen hasi, handik denbora gutxira, bizpairu, lauzpa bost urte, saltoa eman,
erakundean sartzera. Eta kontxo, berriz, ez? Asuntoa handik gutxira bukatu egiten da. Eta asuntoa da eufemismo bat, noski, esateko etaren jardun armatua, ez? Handik gutxira bukatzen da. Handik gutxira bukatzen da, baina ez gazte hauek, esan dezagun, atxiloketa eta espetxealdi eta barrekoetatik libratzeko bezain gutxira. Ze ordurako gauzak egin dituzte, eta gauza horiek hain justu dira, lehen eskutik, narratzailearen ahotik, ezagutzen joango garenak irakurle bezala, pixkanaka, eskolpetik eta... Beraz, Euskal Gatazka esan dezagun, bukatzen ari denean edo, Euskal Gatazka bukatu bada noski, baina tira, ulertzen diazu, ez? Gehitzen zazkio gazte horiek borroka armatuari. Eta berez bada gauza bat nahiko zentzugabea, ez? Borroka armatuari gehitzea diot, ez? Are zentzugabeagoa dela iruditzen zait, asuntoa bukatzen ari dela, ez? Ematea pausu hori, ez? Baina, baote genekien, ez? Bukatzen ari zela. Baote zekiten, ez? Personaia hauek bukatzen ari zela asuntoa, ez? Egia esan ematen zuen sekula bukatuko ezela, ez? Baina hori, esango duzue, beste novela bat, ez? Euskal Gatazkari buruzkoa eta, asko idatzi balitz bezala, edo inkluso gehiegi, ez? Baina, bai, esan duzu, bada, ez? Euskal Gatazkari buruzko beste eleberri bat, eta aldi berean, esan nuke ez dela. Edo ez dela hori bakarrik behintzat, ez? Hori baino gauza dezente gehiago dela, ez? Ez da soilik Euskal Gatazkari buruzko eleberri bat. Naiz eta paisaia gisa hor dagoen, ez? Presente dagoen liburu osoan zehar. Ze pixka batean kontakizuna, ez? Hasiko gara jasotzen, narratzaile baten ahotik, ez? Zeina urte batzuez Euskal Herritik kanpo bizi ondoren, berriz, bueltatzen da Euskal Herrira bizitzera. Liburu esan dezagun gutxi asko arrakastatsu bat publikatu ondotik. Eta Euskal Herria bueltatzen da pixka bat, eta bertan ematen dio jarraipena ja kanpoan, ez? Jada hasitako bizimodu gero eta nahasiago bati, ez? Eta horrekin esan dezagun logika horretan, narratzailena ahotsa ere, gero eta nahasiagoa, gero eta lausoago bilakatzen da eleberrian zehar, ez? Tira, halako kapitulo esan dezagun lanborotsuekin, edo pixka bat Becketen estiloko dialogoak diren kapituloekin, eta gero egia da kapitulo esan dezagun konbentzionalagoekin ere, pixka bat tartekatuta, ez? Baina esan dezagun estilo diferentzia hori, nasketa hori, liburuaren konstante bat dela, eta liburuaren bereizgarri eta ezaugarrietako bat dela, ez? Baina azkenerako oso ondo ez dakigula, ez? Nor ari zaigun, adibidez, historia kontatzen, ez? Gazte hauen historia kontatzen, ez? Kontua da, ote dakigun noizbait, ez? Kontatzen diren historiak ere nork kontatzen dizkigun, ez? Hau da, kontatzen dizkigunak bakarrik, edo beste hainbat ahots jaso baino ez du egiten, ez? Entzuten ari garen ahots horrek. Laburbilduz, ez espero hemen gauza linealik esan dezagun, hasi eta buka eramango zaituenik kulunka gozo batean, ez? Ez espero gauza manikeorik ere, ona eta txarra bereizten duenik modu garbian, ez? Gure baitan daude guztiak, ez? Ez espero ere gauza errazik, hau da errazkerian erortzen denik, ez? Kontua komplikatua bai da, esan nahi dut bizitza bera. Eta ez espero batez ere, hori, eskolako erredakzio lanik, edo katiximarik, edo entzefalograma planorik. Gauza on guztiek bezala, Gorka berezi hartuaren lehen eleberri honek geruza ugari ditu, interpretazio diferenteak, eta erakutsi baina gehiago deskubritu eta ondorioztatu eta imaginatu behar izango dituen kontuak biltzen ditu, ez? Eta bukatzeko, eta hitza autoreari berari protagonistari usteko, esan beharra dut hori lehen novela bat izateko, idazten urteak eta urteak daramatzan tipo batek egina dirudiela, ez? Irakurtzen urteak eta urteak daramatzan persona batek, ez? Ofizioa zertaz doan ideiaren bat edo beste daukan idazle batek, ez? Eta tira, norbaitek noizbait, nonbait, ez? Bera belaunaldiko kazetari honena zela esan bazuen, apostu egingo nuke etorkizunean ere, hemendik urte batzuetara, kaso bere belaunaldiko idazlerik onenetako bat izan daitekela ere esango dutela. Eta honekin
berari pasako diotitza, ea nola erantzuten dion, laudorio sorta honi. Claro, hau entzun da gero hasi zaitez hitz egiten. Eskerrik asko dela lebezi etortzeagatik. Plazer bada egiten liburua aurkezteko, aretola ikustea. Eta egia esan pixka sinestezin egite zait hemen egotea ere, ez? Ze liburu honen idazketa izan da prozesu nahiko luze eta neketxu, goraberatxu eta intermitente bat. Hau duela 10 bat urtea sinitzen orain Garondoan den hau idazten, ni momentu hartan argian ari nintzen lanean eta eszedentzia txiki bat hartu nuen 3 hilabetekoa, neukalako aurretik, historia bat, ohar batzuk, novela bat izan zitekeenarena, hartuta eta nahiko landuta, eta iruditzen zitzaidan, behar bada 3 hilabeteko tarte horrek emango zidala, ez? Ez behar bada novela bukatzeko, baina desente aurreratzeko. Eta orduan, eszedentzia hura hartu nuen, mundakara joan nintzen, azarotik abendura bitartean idaztera, eta egonaldi hartatik testu pila bat atera zen, baina ez novela bat. Eta orduan, hau izango zen 2016an, 2016 bukaeran, gero bueltatu nintzen prentsako ohiko lanetara, eta prentsan aritzen zaretonak dakizuen moduan, beti dago zerbait urgenteagoa prentsan ari zeranean, ez? Novela bat idaztea baino. Orduan, geroztik, beti aritu naiz testu hauen gainean bueltaka, osatzen, berridazten, ordenatzen, baina etzen inoiz bukatzen, ez? Etzen inoiz bukatzen, 2025an ja, Alberdanian hitz egiten urrengo urteko edizio planaz eta proposatu nuen arte, nik novela hau entregatuko nuela. Enuen noski esandako epean entregatu, baina argitaletxean pazientzia handia auki dute nerekin, lana ondo borobildu arte lan egiten utzi didate. Beraz, lehenbizi goiarra eskerrik asko edukitako pazientzia horrengatik, egia de, aukera eman diala lasaitasun handiz aritzeko eta konfiantza hori, enuen beste inon aurkituko, ez? Asko eskertzen dut hori. Liburuari buruz, aritzek esan dituen kontuetan pixka bat sakonduko dut. Liburu honetako pertsonaiak dira Euskal Gatazkan parte aktibo izateko adina izan zuten azken belaunaldikoak, ez? Baduka sensazio bat, belaunaldi horri buruz, nire belaunaldia dena, ez? Eta da, ez dela errepresentatzen erreza den belaunaldi bat. Zuk hartze badin baduzu, 70etako hamarkadan gazte zen belaunaldi hura, naiz eta estereotipo bat izan eduki ezakezu irudi bat, ez? Zer ziren 70etako hamarkadako gazteak, 80ko hamarkadakoak. Beti estereotipoekin ari gara, baina badaude. Nolabait, edo 80ko hamarkadakoaz esan liteke antzeko zerbait. 2000ko hamarkadako gaztez, iruditzen zait, dagoela alako irudi, ez dakit, nahiko ezegonkor bat, nahiko lambrotxua, aipatu duzu lambroa, eta uste dut badela ere, azkenean novela honen kontatzeko moduak ere eskatzen zidan hori, ez? Ez dakit, bi uren artean dagoen belaunaldi batekoak bezala dira, historiaren beraren momentuaren gatik, ez? Euskal Gatazkaren amaierako fase hori, beste zerbait, orain bizi dugun beste zerbait honen hasiera, hor tartean daude, hanka bat alde batean, bestea bestean, eta iruditzen zitzaidan horrek ere eskatzen zuela, hemen bilatu dudan kontatzeko modu hau. Bada bi garairen artean dagoen novela bat, da 2000ko hamarkada bera, eta bestea 2010koa, hor aipatzen da, Donostiako kultur hiriburua, esango nuke eukizuela eragin bat horrek ere novela honen idazkeraren hasieran. Hor bazegoen kultur hiriburuaren inguruan alako bakearen kultura eta alako diskurso bat nolabait gizartean zabaldu zena, baina ez dakit deserosotasuna den hitza, edo nik ikusten nuen hor azpian zeduela kontu asko itxi gabe, behar bezala hitz egin gabe, behar bat eman nahi izan zitzaiola erantzun bat egoera berri horri, maila nolabait, diskursibo batean,
baina azpian zeuden beste historia asko, beste bizipen asko eta nolabait estaltzen zituela ere, ez? Eta nik uste dut novela baterako oso material ona direla, hain justu azpian gelditzen diren historia horiek, ez? Ez direnak, kontakizun narratiba historiko batean behar bada, ez direnak ainerrez sartzen, baina badutenak literarioki balio bat, ez? Orduan, bueno, garaiari buruz, novelak islatzen duen garaiari buruz hori esan liteke. Gero, bueno, pertsonaia nagusia bi hernaniarra dira, beste bat donostiarra, novela Donostia, Bilbo eta Bartzelonaren artean gertatzen da nagusiki. Eta hori ere, bueno, pixkatzontaz pentsatzen, eta ez da gauza intentzionatua izan, baina egia da, bueno, hernaniarrak Bilbon edo Donostiar bat Bartzelonan, pertsonaiak beti daude desplazatuak bezala. Ez daude beren lekuan, baina dauden leku horretan ere ez dute aurkitzen behar bada, ez dakit, eroso egoteko leku bat, ez? Eta gainera, bizi duten garaiagatik, badirudi, gertakari historikoen arrabola nolabait gainetik pasatzen ari zaiela, ez? Bueno, aipatu duzu, bizitzan sartzearen kontuaz, hor daude ere pertsonaia hauek. Bai, bilatzen nuen novela hau izatea iniziazio novelen antzeko zerbait, gustatzen zaidalako askotan iniziazio novelek eukitzen duten begirada garden hori, ez? Nolabait, inozentziaren adinetik helduar ora pasatzean, baina oraindik gauzak pixka puruak direnean, ez? Eta begiratu aldiezunean inguruko gertakariei purutasun puntu batekin. Kontua da, gero, historia hau kontatzen hasten dira, 30 urteak ondo beteta dituztenean, eta hor eroriko batzuk, decepzio batzuk izan dituzte, beraz, behar bada iniziazio novela hautsi bezala definituko nuke Garondoan, ez? Pertsonaia desplazatuak, zenbait kontu sufritu ondoren atzera begira jartzea, hor nonbait ibiliko litzateke. Eta esango nuke baitaren memoriari buruzko novela bat ere badala. Baina ez memoria zentzu historiko batean, ez? Hau da, gertakariak berrera ikitzea asmo duen novela bat, baizik eta memoria mekanismo bezala, ez? Alegia, zergatik gogoratzen ditugu gauza batzuk eta beste batzuk, ez? Zergatik batean bizi izan dugun zerbaiten estena bat agertzen zaigu, eta zergatik bilatzen diogu behar bada gogoratze horri esan nahi bat, ez? Batez ere, eta uste dut novelaren gakoetako dela, zergatik ez ditugu gauza batzuk gogoratu nahi. Eta uste dut hori ere izan dela, hau idatzi bitartean beti buruan neukidudan gauza bat, ez? Badauzkate pertsonaietako bakoitzak halako angelu itxu batzuk, eta denbora guztian ari dira horiei begiratu nahian, baina zeharka bezala ari dira, gertakari bat gogoratzen dute, gero beste modu batera gogoratzen dute, gero beste modu batera. Eta esploratu nahi izan dut zergatik egiten duten hori, ez? Eta horretarako bilatu dut kontatzeko modu pixka berezi bat bilatzen saiatu naiz, ez? Nahi nuen liburu honek atmosfera bat edukiz ezala. Atmosfera bat, novelako estenak ere bilduko zituena halako odei gris moduko batean, badana oroitzapenen odei bat, baina bada ere gertakariek beraiek duten pisua nolabait, ez dakit, bizigarriago egiten duena. Eta, azken egunetako eguraldiarekin, behar bada, odei gris batzuk ere eskertuko genituzke, ez? Igual, uda honetan irakurtzeko aproposa izan daiteke klima nebuloso hau. Ez dakit, saiatu naizena kontatzeko moduarekin da esaten, gauzak horrela gertatu ziren edo behar bada ez. Sensazio hori transmititu nahi nuen, ez? Badagoela joera, pixkat, historia hurbilari atzera begiratzean, gertakariak hartu, kaja batean sartu, tapa bat jarri eta gainean hiltzea sartzen. Eta nik justu, ez dakit, bizipen pertsonalak, pertsonen arteko harremanak eta nolako diren pixka bat ezagututa iruditzen zait gauzak porosoagoa direla, poro gehiago dituzte eta utzi behar zaie arnasa hartzen, ez?
Eta beraz, bueno, nolabait askotan gatazkaren errelato famatu hori egiten eta inposatzen saiatzen dira jente desberdinak, niri ez zait asko interesatzen literaturarako errelatoaren kontu hau. Interesatzen zaidana da errelatotik kanpo edo errelatoaren azpian estalita gelditzen diren kontu ez aritzea. Irakurle batek aipatu dit, eta, bueno, poztu nintzen ere, beste belaunaldi bateko irakurle bat izan da, eta esaten zian, ze zaurgarriak agertzen diren pertsonaiak novela honetan, ez? Eta, bueno, gustatu zitzaidan, ni saiatu naiz, sinesgarriak izan zitezen pertsonaiak, eta sinesgarriak izateko beraien alderdi hauskorrak ere erakutsi nahi nituen, ez? Eta horrekin batera baita ere, eta hori ere pixkat idaztean iparrorratz bezala eduki dudan gauzetako bat izan da, pertsonaiak ez epaitzen, ez? Hemen, bueno, gatazkaren garai hortan bizipen eta erabaki desberdinak hartu dituzten pertsonaiak daude, eta iruditzen zait novela baten idazlearen papera ez dela honen eta txarren kontakizun manikeo bat egitea, eta epaitzea honek ondo egin zuen eta honek gaizki egin zuen, baizik eta estena horiek jartzea, eta irakurleak baloratu bezala, bakoitzak zer egiten duen, zergatik, zein diren behaien motivazioak, arrazoiak, afektuak, eta ez? Aipatu dituzu referentzia literarioak, bai, hau, bueno, nahiko modu naturalean atera zaidan gauza bat izan da, baina iruditzen zitzaidan ere, bueno, novela hau fikziozkoa denez, eta lehen esalditik ere uste dut saiatzen naiz aldarrikatzen hau fikziozko novela badela, irakurle batzuk harrapatuko dute zeri egiten dion referentzia lehenbiziko esaldiak. Baina nahi nuen aldarrikatu fikziozko lan bat dela hau ere, ez? Eta gainera beste fikzio batzuekin elkarrizketak dauzkan novela bat. Eta bueno, bai, fikzioaren hori ditzateke. Gero, aipatu dituzu elkarrizketa beketiano hauek edo, ez? Kuriosoa zen, aipatu zenian arte, Becketen referentzia zitzaidan ateatzen, baina, bueno, hor nonbait bazegoen seguraski. Pasazitzaidan, bueno, testu hauekin bueltakan nenbilela, eta buelta asko eman dizkiot, pentsatzen duzuen moduan 10 urtean, momentu batean testua editatzen ari nintzenean, zegoen esaldi bat solte zegona beste guztiak bezala ezkerreko aldean justifikatu, eta ez dakiz zer egin nuen, eta eskuineko aldera pasatzen, ez? Eta gelditu nintzen parrafo horri begira, eta azpian zeukan esaldi solte horri beste aldean justifikatua, eta batean ikusi nuen hori izan zitekela novela hau funtzionarazi zezaken zerbait. Badago ahots bat, batez ere hasierako narratzaileari hitz egiten diona, galderak egiten dizkio, bideratzen du, digresio oso luzeetan sartzen denean berriz ere ekarri egiten du, bere lekura, ez dakit oso ondo zer den hori, egia esan oraindik ere, eta gainera, bueno, novelaren edizio prozesuan hau izan zen gauzetako bat, bueno, burua uste batzuk eman zizkiguna, ez? Definitu behar da zer den hori, pertsonaia bat da, beste zerbait da, eta erabaki genuen bere horretan ustea, hain zuzen, fikzioa ere aldarrikatzeko, ez? Eta mekanismo literario horri bere potentzia guztia usteko, dagoen horretan, ez? Eta irakurle bakoitzak baloratuko du zer den eskuineko aldetik hitz egiten duen hau txori. Izan zen alako, ez dakit, gero aritu naiz irakurtzen glitcharen estetikari buruz, ez? Ez dakit ezagutzen duzuen, hau da, programa informatiko batek, edo bideojoko batek, edo soinu grabazio digital batek akatsen badaukanean sortzen den alako pixelazio bat, edo alako arrasto sintetiko bat gelditzen dena grabazioan, eta badaude artistak hau erabiltzen dutenak estetika bezala, ez? Hau da, akats bat da, akats digital bat da, baina estetika bat produzitzen du, edo estetika erakargarri bat ere izan daiteke, ez? Bueno, ahots hori izan zen glitch literario moduko bat, ez? Halako istripuz sortutako zerbait, ez?
eta gustatu zitzaidan, eta hor dago, eta bueno, ba, ikusiko duzu, eta esango diazu zer iruditzen zaizuen. Eta bueno, gutxi gara hau zen gaur kontatzeko neukana, 10 urteen ondoren imaginatuko duzuen bezala, ba, irakurren iritziak entzuteko handiz nago. Ze iruditzen zait, ba, novela bat idaztearen parterik importanteena orain datorren hau dela, ez? Nik jane lana egin dut eta orain honek bere bidea egingo du. Baten batek aholkatu di gainera novelarekin ez jokatzeko ez da bizitzan ere guraso konservadore bezala eta usteko liburuari bere bidea egiten eta beraz, ba bueno, nik hemendik aurrera hori egin dut eta eskerrik asko berriz ere etortzeagatik. Bai. Borek, ulertzen diazu orain, ez? Ea ze 20 urteko gaztek izan dezaken alako aparatu kritikoa bere eleberriari buruzkoa, baina... Izango dira. Bai, ez da berrogei urteko kresialdia. Berrogei eta piko, ja. Ez, nik uste dut aukera oso bona dela orain autorea hemen gurekin daukagula, galderaren bat egin nahiko bat zeniote. Urtzi-urkizu jaunak egingo dizu galdera bat. Bueno, aipatu zuenitz Gorkak idatzi duen guztia eta horrez aparte argia bezala pedagogide batean, adibidez, editore lana, kazetaritzan editore lana egitea egokitu izan zaio, baita ere liburuetan ere badakit aritu izan dela editore uste zure liburuaren batean ere bai. Orduan, galdera da bikoitza bat. Zu novela hartzen izinean Gorka, jakindak nolakoa den editore lan hori, nola bizi duzun gero editore lan hori, baina gero kasualidadez hain gertuko pertsonalki eta bizitzan duzun aritz izatea editore izate horrek ere nola bizi izan duzun eta gero aritzi baita ere atzeko aldera. Bai Argiako liburuen sailean ere aritu nintzela editore, orain Alberdanian ere bai, eta, gero Argia zelako edabide batean testu asko astero ere zuzendu, moldatu eta horre egin behar izan ditu dela. Egia esan idazteko eskola ikaragarria iruditzen zait prentsa orokorrean. Esan dut, nik ez dut uste inoiz iritsiko nintzenik novela bat idaztera aurretik prentsan aritu izan ez banitz. Orduan, alde horretatik ere, noski Argian egin dudan ibilbideagatik Argiari oso eskertuta nago. Eta prozesuari berari dagokionez, ni uste momentu batzen arazo bat ere izan zela. Hau da, halako autozuzentzaile nahiko zorrotz bat eduki izan dut urte hauetan, behar bada etzidana usten ja novela honi bere bidea egiten, ez? Eta hor momentu batean hori askatu behar izan nuen. Eta gainera jakinda, urte askoko harremana dudan aritz izango zela gero editoria, konfiantza hori ere baneukan, esateko, zerbait oso neurriz kanpokoa edo lekurik ez daukana edo egingo banu, banekien hor baneukala bigarren iritzi oso on bat segituen, ez? Orduan, izan da pixka bat, nire barruko autozentsore horri ere pixka bat, lasaitzeko eskatu behar izan diot momentu batean, hau bukatu ahal izateko, eta gero egia da ere, gertatu dela azkenean hori, ez? Bazeuden novela honen lehenbiziko bertsioan gauza, ez dakik gehiegi, baina bazeuden batzuk kenduta edo moldatuta aritzi esker, nire ustez asko hobetu dutenak azkeneko emaitza, eta ni alde horretatik oso eskertuta nago. Ez dira izan hainbestere, esan digute, zentzu horretan, nik ere denbora asko neraman novela horren esperoan, hau da, novela horren inguruan entzun dut urte luzetan gauza asko, baina gero egia da, testua bera iritsitzaidanean, oso testu bukatua zela, esan nahi dute. Segurazki horregatik, ez? Denbora asko eman duzulako testuarekin lanean, eta bar, ez?
Baina, karo, gero argitaletxean eskuetara iritsi zenean oso testu ia definitiboa zen, gero ia da gauza batzuk, bueno, beti daude, ez, horrazteko eta aldatzeko eta, baina, esan nuke, lan gehiago eman didala, liburuari buruz entzuteak, liburua bera editatzeak, bai, ez broma da, baina, broma da, ze, esan testua oso bukatuta iritsi zen, gero egia da, hain gertukoak izanik, arazorik ez dugula izan, elkarrekin biltzeko, liburua hitz egiteko, bertsioak aurrera atzera erabiltzeko. Baina, tira, argitaletxera izten diren liburu definitiboen artean, 150 izango balira Gorkarenak bezain definitiboak, ni pozik, sinatuko nuke oraintxe bertan. Bueno, ni pixka gehitzeko, egia, baina adibidez, lehenbiziko bertsioa bidali nizuna, oraindik amaiera adibidez osatu gabe zegoen. Eta baneukan hor zalantza bat gainera, bueno, aipatu dudan beste ahots honekin zer egin, gauza batzuk gehiago zehaztu edo ez, eta era berean, claro, autozentsorearen kontu honengatikan ere, banen bilen pixka da jostailua askatu ezin da, banen bilen gauzak ukitzen, aldatzen, moldatzen, baino nuen nahi inork ikustea da pixka bat bukatuta auki arte, eta momentu batean etxi egin behar izan nuen, eta izan zen, ez dakit zer egin puntu honetan, ja nahiko amaiera aldeko kapitulua osatuta zegoela, baina oraindik bukatu gabe, ez? Pasan izun, eta egia esan hor bai ja desblokeatu zela guztiz, ez? Eta batzutan, bigarren iritzi hori, edo beste iritzi horiek entzutea, oso mesedegarria da. Nik uste dut askotan sartzen garela lako lan individual bat izan behar duen ideia horretan, eta nik uste edozein liburuk ere asko irabazten duela elkarrizketa bat dagoenean tartean, ez? Nik galditzeko, hainbat urtez kazetaritzan prentxeratzen eta asko idazten eman ondotik, zemuz aldaketa, erregistro aldaketa, novela baterako ez dakite zure buruari ere topatu dizkiozun traza batzuk idazten ari zinela, prentxarako idazten ari dut zinen novelarako, eta ez dakite oztoporen bat edo topatu duzun, zer kostatu zaizun gehien. Bai, beste gauza bat izan da, hau, prentxan egin izan dudanaren aldean. Egia da ere, zentzu horretan argian sekulako askatasunak eduki dituela beti idazteko, eta alde horretatik gauzak probatzeko eta lehen esan dudan bezala, sekulako eskola izan da. Baina kasu honetan, klaro, prentsak badu bere presentzia gainera hemen, aipatzen dira artikuluak, aipatzen da, ez dakit, giro historiko hori girotzeko orduan ere asko erabili du, baina honen idazketa beste gauza bat izan da. Eta eragin dizkidan buru hauste handienak, adibidez, badago irakurtzen baduzuen abarituko zuen, aditz denborarekin badude atmosfera hori sortzerak orduan eta aditz denbora pixka bat berezi bat erabili du momentu batzuetan. Eta, klaro, bada gauza bat adibidez, prentxako artikulu batean nekez erabiliko nukena, erregistro kontu batengatik, ez? Eta hemen berriz behar nuen justu hori, behar nuen ez dakik gertakarian hain pegatua ez dagoen aditz denbora bat, eta hori aurkitu nuenean, eta ikasi nuenean erabiltzen, pixkat zehazteko, iraganeko geroaldia erabiltzen da askotan, ez? Egingo zuen, esango zion, hori ez dut uste denik aditz denbora bat asko erabiltzen dena testu idatzietan edo erabiltzen da oso kontestu zehatzetan, ez? Halako, balizko zerbaiti buruz hitz egiteko, baina berbada ez hainbeste horri aldetan. Eta orduan lan asko eskatu zian nolabait tresna hori erabiltzen ikasteak, ez? Noiz sartu, noiz ez, zertarako erabili, nahiko gustora gelditu naiz azkenean, baina hori egia da edizio prozesuan aipatu zein, hemen paragrafo berean 6 aldiz dago erabilita eta honek arindu bat behar du, ze bestela asko kargatzen du, ez? Laino gehiegi dauka bapatean testuak. Behar du, baina ikusi behar da zerbait ere horren atzean, ez? Eta orduan alde horretatik idazkena nahiko desberdina izan da. Historio honen atmosferak berak eskatzen zidalako
beste idazkera bat ez dagoena hain pegatua gertakariei. Ez da novela realista bat, zentzu horretan. Ez daki nola definituko nuke, baina realista bezala ez. Naiz eta realitatetik asko edaten duen. Argian izan duzun askatasuna ikatzen duzula, asko bezagutza zaitugu boligrafo horregatik. Zuretzat lehen aipatu duzu, baina nahi duzun ez idazteko eta nahi duzun bezala idazteko tokia ere bada. Eta behar da lehen novelarekin abaltzea presazkoa da, baina irakurle asko galdetzeko grina izango zutelako galdetzen dizut nik. Izango da literatura, novela gintza orain honetan, etorkizun honetan, zuretzat nahi duzuna eta nahi bezala kontatzeko leku berri bat. Bai, nik uste baietz, eta bueno, gainera, beste gauza bat ere, eta hau behar bada gauzak egile aurreratzen ari nez, baina, claro, hau atera den bezala, eta pertsonaia batzuk nahiko ondo definituta gelditu dira novelan eta bar, baina gero material asko kanpoan ere gelditu zait. Hor irakurle batek esan zidan, ez? Pertsonai honek adibidez ez du lehen personan hitz egiten, besteek aipatzen dute eta badago halako opakotasun bat bere inguruan. Ni pertsonaia horren Aliziaren pasarteak lehen pertsonan idatzita badauzkat, baina momentu batean enuen ikusten nola sadarnezaken osatzen ari zen historian. Orduan, berez materiala alegoke pertsonaia batzuk pixka bat gehiago garatuta, honen segida izango litzateken beste novela bat izateko ere, eta denbora daukadanean eta behar bada beste 10 urte barru, hori ere landu nahiko nuke, hau izan da historia bat harrapatu ninduena, ez? Orain dela 10 urte hasi nintzen idazten, hortartean beste liburu bat ez gara neutralak idatzi nuen, beste gauza batzuk egin ditut, beste ipuin, saiakera eta barretarako materialak edo idazten hasitako gauzak eta ere eduki ditut, baina gero desegin egiten zitazkian beste proiektu hauek, ez? Eta hau beti zegoen hor, eta pertsonaia hauekin eduki dut alako lotura nahiko indartsu bat, eta iruditzen zait oraindik hemengo mundu honek daukala beste, badauzkala oraindik angelu batzuk, berra hemen ez dienak nahiko nukena ezain beste landu, baina ezin nuen ere 600 orrialdeko novela bat idatzi, eta noiz bai bukatu beharra zegoen, eta orduan hau izan da lehenbiziko pertsonaia hauen lehenbiziko liburu bat, ni nahiko nuke honek segida eduki dezala, eta idazten jarraitu orokorrean ere, bai, gustatu zait egia esan, ja bizka bat aurkitu nuenean novela honen giroa eta estiloa, eta ja, iristen da puntu bat, badago puntu bat, ez duzuna aurkitzen, non dijo, baina ja bidea aurkitu nuenean asko gozatu nuen idazten, eta bai, segitu nahiko nuke. Ez daitezela beste 10 urte pasa? Ikusiko du. Zuzai egon dut. Zein? Spin-offak ez dira 10 urte. Zein da arauzko denbora spin-off batentzat edo... Aditu bezala, gaian aditu bezala urtzi? Abidez, euforiaren azkeneko denboraldia... Zeizan da urte bete? 6-7 urte berandu batera. Baina ez da bataz besteko ez da hori, ez? Askoz lehenago. Literatura beste da. Hortadako argazkiaz... Bai, Mark Gasoren argazki bat da, eta badu bere historia honek ere, bai, lur eta matxin atera dira, ez. Gehiagik hitz egin dugu eta... Bai, aspartu ditugu aurrak. Behin, esame txikia gainean lo neukan batean, joan nintzenan Hondarribiko baske tabernara, eta han eukitzen dituzte tartean behin argazkiak edo margolanak, edo, juten dira aldatzen. Eta hortxe kafe bat eskatu eta begira gelditu nintzen, eta esan zegoen serie bat, ez justu argazki hau, baina serie honetako bat bazeukaten jarrita. Eta asko gustatu zitzaidan, zeukan argia, itxura, eta horreta galdetu eginean, zeinena dira argazkiak, eta mantziaten izena, eta bere Flickr kontuan sartu nintzen, eta aurkitu nuen hau, eta iruditzen zitzaidan, historiarekin oso bat zetorren irudi bat izan zitekela,
Gainera, bueno, Hondarribian bertan aurkitutako argazki bat. Eta bueno, esan behar dut ere, eta hori ez nuke utzi nahi aipatu gabe, Marki idatzi nion, galdetuz, bueno, erabilinezaken, eta hasieratik oso jarrera ona eduki du, eta inolako problemarik ez du jarri, oso pozik zegoen gainera, bere argazki bat, bueno, nerako lan batean aterako delako, eta ni oso eskertuta nago, bueno, hoxe, izan zen argazkia ikusi nuen, itxura hau, edo estetika honek bat egiten zuela, no? Historioari eman nion tonuarekin, eta bai hori da. Mark Gaso, beraz, behiratu bere argazkiak, oso gauza politak egin. Takit, nahikoa zuk, bai, bainat, bai, markatu. Esan zuen, 10 urte pasatu dituzule idazten, eta duda da edo, ea duela 10 urte esan duzu idatzi zen hori, baina etzen horrean novela, baina nobele izan bazenu, eta horrengo hau, imaginatzen ez berdinetago itzateke bere maitza, zer gizarte aldatu da, zu zeo bere aldatuko zinean, imaginatzen dut, eta gero, agintzak aipatu duen bezala, Euskal Gatazka delako menden horrei buruzko literatura ere asko ugaritu dela esango nuke. Orduan, hau da, 10 urte hauetan nola ikusi duzuz novela beraren evoluzioa 10 urte hauetan edo? Bai, asko aldatu da, eta baina, orain dela 10 urte edo, orain dela 9 urte edo, ezak, irutzen zait, bueno, hori fikziozko ariketa bat egitea dela, orain dela hasierako ura ezin nuen atera, nuen ikusten hori bukatzeko modurik, eta hor bidean egindako aurkikuntza txikien bidez joan da pixka bat desblokeatzen honen prozesua, lehenbiziko idazketa askoz ere, ez dakit, bueno, lehen pertsonako narratzaileoa dauka, baina hasierako narratzailea zen, lehen pertsonako narratzaileoa, baina askoz ere pegatuagoa zegoena nolabait kontatzen ziren gertakari hoiei, ez? Eta ez dakit, nuen aurkitzen hor bilatzen nuen holako historio batean, ez? Eta bai, seguraski denborarekin, beste gauza batzuk irakurtzen, joan naiz hor gauza txikiak desblokeatzen eta horrek eman du horri esker izan da posible hau. Duela 10 urteko bukatu izan banu ere beste novela bat izango zen guztiz, bai, ez zen hau izango. Bai, eta pozinago hau delako. Segurazki beste horrekin, bai, argitaratuko nuen, baina etzen izango bilatzen nuen. Eta bueno, iruditzen zait, historia hau buruan hortzegoen eta merezi zuela itxaronaldiak, nolabait. Guztu, bainaten galdera oso ona dela, ze gainera hor pixkate jokoan sartzen dena hori da, ez? Hau da gauzak idatz daitezkeen edo hobe idatzi aldiren, ez? Gertatzen ari diren bitarte horretan ia, ez? Hau da kronologikoki, ez? Pasatzen ari diren gauza horiek momentuan berean, ez? Idazteak zer onura edo zer desabantaila izan dezaken edo handik denbora batera, ez? Kasu honetan bezala 10 urtera alako perspektiba batekin, ez? Bueno, dilema, ezin argituzko dilema bat dela, segurazki adibideak daude gauza baterako eta besterako, baina ez dakit zuri ere diot kronologia hori, ez, hau da, egitatetik urruntze horrek agian ere mesede, hau da, agian ez dela bakarrik izan prozesu estetiko bat, ez, soluzio estetiko bat bilatzearena. Ez da, bizipenak ere badira, urte hauetan ere, batez ere jende gazteagoarekin harremanetan, ez? Eta hain burua etortzen zait hor badago Claudio Magrisek Danubioren parte batean esaten du, ez? Belaunaldien arteko harremanari buruz batzutan adinez nagusiagoa denarentzat ze sensazio txarra den ikustea nola gazteagoentzat zerbait dagoeneko historia den, norberarentzat presente absoluto baten bitartean, ez? Hau da, 2000ko hamarkadako gertakaria, 2010koa, netzako atzo, ezakit, gogoratzen hastean, atzo goizean balira bezala ordezkazu, eta aldiz konturatzen zara noski, batzuentzat, oso aspaldiko kontu bat, ez? Eta, bueno, baina horregatik hain zuzen interesatzen ditzaidan denbora narratiboa ere izatea gauza fluktuanteago bat, ez dakit, kontatzen dutenean, baina
ez dakit, ez da orainaldia, ez da atzera begira egindako zerbait ere, hor tartean dago, ez? Eta bueno, iruditu zait modu bat hain justu hori ere, horri soluzio bat emateko, ez? Soluzio narratibo bat, ale. Lur, Kepa, Ander, Ramon. Zortxe, ointxe bat esan bazaren nintzen da, ipatzen zenuen belaunaldi berrentzat histori izan daiteke zerbait gure belaunaldientzat daudela gure errealitatea dela. Alderantziz ere gertatzen da, hau da, gure aurreko belaunaldientzat beraien ondorengoen movida ez dute diren garrantzi gutxiagoko zaitera. Galdera kontatzen den hori, derrigor izan behar duen oso kontestualizatua belaunaldi batean. Are gehiago, ez? Gaur egungo gazte mobidak guri igual. Hora zitzen. Hau da ez bakarrik atzera begira baizik eta... Bai, funtzionatzen hori ere, kontrakoan. Bai, claro, hor, adibidez, ere, novelatik kanpo gelditu diren materialen artean parte importante bada, pertsonaietako baten gurasoen historia ni buruan daukadan, hau da, dauzkat kronogramak nolabait, honi hau, baina enion ikusten adibidez, 70etako hamarkada bukaerako kontuak sartzea novela honek girotzen duen ze horretan, ez? Eta bai, bada interesgarria litzateke era berean, ikustea ez dakit, belaunaldi batekoa edo bestekoa izan nola gauza batzuk gutxi gora bera hor dauden, konstantea diren, errepikatzen diren, beste hizkera, estetika eta barrekin bada ere, baina bai, esan dizut, hori hor zegoen, kontua material batzu deskartatu behar izan dituela, nolabait denbora nahiko zehatz baten barruan kokatzeko hemen gertatzen direnak. Naiz eta denbora nahiko zehatza esaten dut, baina, bueno, aurrera atzera asko daude, ez da bat ere lineala parte batzuetan behintzat novela hau, eta badago, baina bada zentzu horretan nahiko generazionala bai gelditu dela. Eta bai, behar bada pertsonaia horren gurasoen historia eta bilduko luken horretan eta egongo litzateke. Beraz bai, egongo da beste libururik. Eta ez dira pasako 6-7 urte, Lur, bai. Pertsonaien inguruan justo, eta gaine ipatu duzunez pertsonaia horren gurasoak eta zuen galderekin ere lortuta. Zean ez gauza bat oso polita dela niretzat eta beste fikzioan asko gertatzen dela ez, pertsonaia hauekin 10 urte daramatzazu. Ezagutzen, bereekin bizitzen nolabait, orduan beinaten galdearekin lotuta, kuriosidadea neukan ere, orain dela 10 urte lehenengo sortu ziren pertsonaia horiek mantendu diren, edo baten bat alik ipatu duzu, nolabait, erdikanpon edo lehenengo ahotxo gabe ditu dela, baina ez dakitze bat pertsonai diren ezkaz, ez dut irakurria kuriosidadea neukan, pertsonaiekiko harreman hori 10 urtetan, ez, nola baten bat kanpoan utzi behar izan duzu, edo baten bat, ez dakit, garrantzitsua egin zaizu, nola da, fikziozko pertsonaiekin harreman hori ez, oso berezia, zuretzat, ia beletakoak diren pertsonak dira, ez? Bai, guztiz. Bai, eta aldatu dira, eta nik uste dut onerako aldatu direla novela bat idazteari dagokionez. Esango nuke idazten hasi nintzenean, bai hasierako narratzailea, bai Alex, dela gero bere ikaskide hori bat, agertzen dena, biak ere bazirela hasiera batean pertsonaia erresuminduagoak eta gatazkarekin zeuzkaten historiengatik eta ez dakit, bai, haserreago zeuden gertatu zitzaizkien gauzekin, ez? Eta ni uste denborarekin hori hor dago, behar bada erresumin hori eragitzen zuten osagaiak hor gelditu dira, baina begirada gardentzen ezela joan da, ez? Eta nik uste, nik eskartu dut ere hola izatea, ez? Eta bai, eta gero momentu batean aukeratu behar izan nuen, eta nire ideia izan zen, pertsonaia gutxiagorengan fokua jartzea, eta nolabait sakontasunean irabaztea, eta beste batzuk derrigorrez edo pixka bat gehiago perfiletik bezala irudikatzea. Baina, perfiletik, nik uste dut ere
hala ere badirela pertsonaia konplexuak, edo ez direla estereotipo hutsak, ez? Ni behintzat saiatu naiz horretan, ez dakit, hori gero irakurleek esango dute zer iruditu zaien. Baina bai, egia esan nahiko goraberatxua izan da harreman hori, eta izan da baita ere deskubritzea, honek esan dezake hau, edo egin dezake hau, edo beste alde hau ere erakutsi dezake, ez? Eta esan du lehen pertsonaiak ez epaitzearena, hortik lan egin dut askotan ere, begiratu idatzitan neukana, esan hemen bakarrik bere alde bat ari zera ateratzen, eta persona honek, persona guztiek bezala eduki ditzake beste alde batzuk, eta horiek ere agertu behar dira, ez? Eta bai, hori izan da lan handietako bat historia honetan, bai. Ni zure Argiako artikuluak irakurri dut, hau idazterakoan zure humore, oso manejatzen duzu humorea. Freno jarri behar izan duzu, jarri? Badauka, bai, tonu horretatik, batez ere hasieran badauka, nahi nuelako, gero ze kontutan sartzen den, aintzat hartuta, ezin nuen, humore askorik erabili, baina hasierako partean oraindik deskubritu ez denean, pertsonaia hauei ze gertatu zaien, eta lehenbiziko partean batez ere nik uste badukala, Bartzelonako garaiak eta kontatzen dituen momentu hortan, zeo zer antzeman godun, artikuluak irakurri dituena, gero ja beste bideo batetik joaten da, ala beharrez, bai, puntu hori batez ere... Gainera uste dut ondo zetorkiola novelari ere, ez? Bartzelona unibertsitateko master bat ikasten ari den pertsonaia bat, giro batzuk nik garai hartan ere ezagutu nituenak, hor aipatzen diren taberna batzuk, eta pertsonalki ezagutu nituen eta erabili ditut, ez? Eta hor badago, pixka bat. Baina, gero egia da, gaia dena izan da, beste tonalitate batzuetan sartzen dela gehiago. Ez badago beste galdera edo komentariorik, nik uste hemen utzi dezakegula, esan nabaritzen zen, jendeak normalen ez du ezer galdetzen, eta aldiz orain gonetan, basura liburuekin. Ez diet ezer kontatu horretik, eta dena galdera dira. Diozu 10 urtean nire bakarrik kontatu. Zeo zer ari nintzela eta baina gehiena zuk tragatu duzu. Nik uste dut horre jendearen gogoa eta jakimina zure liburuekiko gauza ezoikoa dela, eta espero dezagun liburuak merezi duen ibilbide egitea, eta irakurle askoren gana iristea, eta tira, gu ere hori gogotxu, ez? Irakurketa jasotzeko, eta jendeari iritzia, eta hori. Mila esker. Etorre,